ondorio zelai honetan dago bakarrik ura eta janari gabe. Hau, Michele eta Petxirirekin txabola batean bizi zen eta orain bat ikusterakoan beratzetik horrika joan zen eta orain galdurik dago. Bere gurasoak Peio etxetik bota zuten lana bila zezan. Bere laguna Michelekin Euskaldetik Ameriketara joatea erabaki zuen. Peio, Michele eta Petxirirekin batera Ameriketara iristen da, eta bertan hainbat arazo eta bizipen bizitzen ditu. Behin, 2000 dietaz arduratu gartzen bere indiar lagunarekin. Baita ere, makurra izeneko lapur batekin hainbat arazo izaten ditu. Baita ere, orain batera atzetik zibilizte lako. Zer pasatuko dira da?